Kontigo zurekin taldeak erantzukizunak eskatu dizkio Espainiako poliziari eta barne ministerioari, giza eskubideen Europako auzitegiak Espainiako estatuari ezarritako zigor irmoaren ostean. 2026an Iruñan mendekotasun kimikoaren pean egindako bi bortxaketa salaketaren polizia ikerketan izandako hutsune larriengatik. Alberto Martínez Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak azalpenak eman ditu gaur Eusko Legebiltzarrean, oposizioak egindako galdera sortari erantzunez, berretsi du txertoekin gertatutako intzidentziak bideratuta daudela da, eta osasun sailak zorroztasunez eta segurtasunez jardun duela. EH Bilduk, PPek eta Voxek ordea oso larritzat jo dute gertatutakoa. Eta Amurrioko Tubos Reunidos enpresako langile batzordeak zuzendaritzari eskatu dio lantegi horretarako eta Trapagarango lantegirako proposatzen duen enplegu erregulazioko espedientea bertan bera utz dezala. Gainera borrokarako deia egin dute, ez dutelako onartuko inolako enplegu suntxiketarik edo lan eskubideen murrizketarik. Arratsaldeon eta ongi etorri 6 urte betetzen dira gaur Zaldibarko Luizia eta Hondamendia gertatu zenetik, auzia baina oraindik irekita dago ikertzen ari dira Durangoko auzitegian. Testuinguru horretan igandean elkarretaratzea deitu du Zaldibar argituk gertatutakoa argitzeko, bi biktimak oroitzeko eta erantzukizunak eskatzeko. 11 Hondamendiaren aurrekariak eta ondorioak bildu ditugu ondorengo analizian. 6 urte igaro dira Zaldibarko zabortegiaren Luizitik. Bi langile Alberto Sololuz eta Joakin Beltran hondakinen azpian lurpean gelditu ziren. Sololuzeren gorpuzkiak izan ziren gerora aurkitu zituzten bakarrak. Hori soilik ez ingurumen inpaktua ere ikaragarria izan zen. Industria hondakinak, ketoxikoak, sugarrak eta amiantoa pilatu ziren aldi berean. 800.000 metro kubiko hondakin inguru mugitu ziren Hondamendian. Luiziaren zati bat AP8 autobidan ere sartu zen zirkulazio moztu behar izateraino. Euskal Herrian oihartzun handia izan zuen Hondamendiak bada 6 urtera auziak oraindik irekita jarraitzen du. Zabortegiaren hastapeneraino joan da zantzu iluna zekartzan berekin hasieratik. Izan ere zabortegi hau 2011an ireki batzen ere 80ko hamarkadatik zetorre proiektua zen. Zaldibarko udalak baina alde eta kontrako faseak igaro zituen aktibitatearekin hasi arte. Zaldibar agertuko Gaizka Zabartek azaldu digu. 89 legealdian gertatu zen gauza bitxi bat, udalean. Eta izan zen, gehiengo bat sortu zela, inork espero ez zuena, zabortegiaren kontra. Orduan, sortu zen egoera berezi bat. Eta pentsatzen hor esate baterako aldatu egin ziren orduan arauzu ziriari bat aitzen zen, plan generala edo APOa, aldatu egin zen eta debekatu egin ziren zabortegiak udalerrian debekatu egin zen. Onartu zen konsulta bat egitea, Eitzaga, Olarrega eta Saiabente auzoak, ondoko auzoak, hoien artean zabortegiaren inguruan. Hori udalak onartu egin zuen eta abiatu zen tramitazioa Espainiako gobernurantzeta, da, bueno, gero, ezken gehiago jakin, ja, behin, amildu eta gero, nun agertu zen informazio bat, esaten zuena 2012an, Espainiako Kongresuan, diputatu batek, ez dakit, Iñarritu edo Oker Espanabil, galdetu zion gobernuari, ia zenbat konsulta egin diren, edo Espainiar, Estatuan, eta bat. Eta erantzuna izan zen, zerrenda bat. Eta ara non, zerrenda horretan agertzen den, 1988an Espainiako Ministro Kontseiluak onartu egin zuela konsulta hori egitea. Guretzat gauza berri bat izan zen, ze hori sekulatzen egin. Orduan, ardura politikoetara bagoaz behitu noraino joan gaitezken. Irregulartasunak hasieratik daude eta zabortegiak ateak ireki zituenean bide beretik jarraitu zuten. Alde batetik 2017az geroztik urteroko topografia txostenek Zaldibarko zabortegian mugimendu esanguratsuak detektatu zituzten eta normaltzaio ziren Eusko Jaurlaritza jakinaren gaina zegoen bitartean.
Luizia gertatu baino 2 egun lehenago enpresak hondakin multzoa pitzatzen ari zela baieztatu zuen, baina ez zuen aktibitatea gelditu. Berter Recycling SL enpresa da zabortegi horren jabe eta kudeatzaile. Gure parte hartzea subsidiarioa izan da. Bestetik langile batek epaitegien emaniko deklarazioen arabera, zabortegira sartzen ziren hondakin arriskutsuetako asko ez ziren araudiaren arabera manipulatzen, esaterako amiantoa. Bada hondamendiaren ondotik 2 auzi ireki ziren. Bata penala 2021an itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarrena berriz ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa Durangoko auzitegiaren eskutan dago. Honi dagokio ikertzea miltzearen arrazoiak zeintzuk izan ziren eta norengan dauden ardurak. Justiziari eskatzen dioguna da ingurumenaren kontrako delituak aztertzen dituen auzia, ekainaren batean amaitutzat ematea, eta ahozko epaiketa abiatzen. Horiek argitu gabe daudela duela egun gutxi 3. auzi bat ireki da. Arantza Baigorri Zaldibarko alkate ohia udaleko 3 funtzionario eta hainbat enpresaburu maiatzen deklaratzera deitu dituzte inputatu gisa Zaldibarko zabortegiari lotutako hirigintza kontuengatik. Zabortegiaren bueltan gertatutako argitzeko 2 biktimak oroitzeko eta erantzukizunak eskatzeko Zaldibar Argitu plataformak igandean ekitaldia antolatu du Eitzagan. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ararteko kargua hartu du ostegunenetan, Mikel Mantizidorrek Eusko Legebiltzarrean ospatutako osoko bilkuran egin du kargu hartzea eta Manu Lezertuaren hamarkada bateko ibilbideari lekuko hartu dio. Ostegun honetan, otsailaren 5ean, Mikel Mantizidorrek Euskal Autonomia Erkidegoko ararteko karguaren sina egin du Eusko Legebiltzarran. Horrela, datozen 5 urteetarako ararteko izendatu dute eta Manuel Lezertuaren lekukoa hartu du. Lezertuak 10 urtez bete zuen kargua eta 2025ko ekainaren 12an utzi zuen. EAJak eta Alderdi Sozialistak Mantizidor proposatu zuten eta Legebiltzarrak abenduaren 18an izendatu zuen kargurako. Erabakiak EAJaren, Alderdi Sozialistak eta Alderdi Popularraren babesa jaso zuen. EH Bilduk aurka bozkatu zuen, besteak beste izendatuaren euskara maila zalantzan jarriz. Sina egin ondoren, Bakartxo Tejeria Eusko Legebiltzarreko presidenteak, mahaiko kideek eta Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Mantizidor agurtu dute. Bilbon jaioa, Mantizidor zuzenbidean lizentziaduna da Deustuko Unibertsitatean. Haren izendapenaren alde egin duten taldeek ibilbide profesionala nabarmendu dute. Oposizioak berriz azpimarratu du ararteko kargua betetzeko ezinbestekoa dela euskara maila egokia izatea. Euskal Herrian euskarazeko 4 kidek ezin izan dute euskaraz deklaratu ostegunetan Baionan, eraikin publiko batean handeatzea leporatu diete eta horregatik batek 1.500 euroko izuna jaso du eta gainerakoek 500 eurokoa. Euskal Herrian euskarazeko 4 auzipetuek ezin izan dute euskaraz deklaratu ostegun honetan Baionan. 2025ko irailean kide hoiek euskaraz bizi nahi dugu leloa margotu zuten Lapurdiko hiriburuko eraikin publiko batean eta horren handeatzea leporatu diete. Epaiketara abokatu gabe agertu dira auzipetuak eta euskaraz erantzun diote epaileari. Aurretik jada gutun bat bidali zioten epaitegiko idazkaritzari euskaraz aritzeko eskaera formala eginez. 4 kideetatik 3 Hego Euskal Herrikoak dira, eta beraz, legez aitortuta dute euskal hizkuntza erabiltzeko eskubidea. Hala ere, epaileak adierazi du soilik frantsesez edo gaztelerazko itzultzailearekin egindako adierazpenak onartuko dituela. Horren aurrean, 4 kideek bizkarra eman eta euskaraz hasi dira iraileko ekintza azaltzen. Epaileak polizia deitu eta hauek auzi gela hustu dute. Ondoren beste gela batean ekin diote berriro auziari, baina Euskal Herrian euskarazeko 4 kideei sarbidea ukatu diete. Hemen justizia jauregian injustizia dela bermatzen, zeren auziperatu orok ukan behar du bere burua defenditzeko eskubidea, eta hemen ukatzen digute euskaraz gure burua defenditzea, beraz ez da inolaz ere justizia bermatua, ezin dugulako gure burua ere defenditu.
Hoiek horrela epaileak ondorioztatu du frantsesa eta gaztelera biziki ongi menperatzen dituztela eta beraz ez dituela elkarrizketak oztopatzen eta auziari helegitea jartzeko aukera dutela azaldu die. Ekintzaileek euskarazko itzultzaileen zerrenda dagoela gogoratu dute eta epaileari galdegin diote ea zergatik ez duten halakorik deitu. Erabakitako zigorrei dagokionez, Gorka Torreri 1.500 euroko isuna eta 2 urterako eskubide zibilak kendu dizkiote. Beste 3 kideek berriz 500 euroko isuna jaso dute. Euskal Herrian euskarazeko kideek argi adierazi dute gertatutakoak euskaldunen eskubideak zapaltzen dituela eta ukatu egiten dietela euskaraz euren burua defendatzeko aukera. Arabako Bertsozale Elkartea bertsolaritzaren sustapena, transmisioa eta zabalkundea bermatzeko helburuarekin sortu zen, ordutik Arabako lurralde osoan bertsoaren praktika eta jarraipena indartzeko lanean dihardu. Bihar bertan hasiko da Arabako Bertsolari Txapelketa. Arabako Bertsozale Elkartea bertsolarien sustapenean eta zabalkuntzan diharduen elkartea da. Bertsoaren transmisioa eta praktikaren jarraipena bermatzeko helburuarekin sortu zen 1983an eta ordutik lanean ibili dira. Egia da, duela urte batzuk izan zuela horrelako loraldi polit bat, kuadriartekoarekin batera eta bertsoen inguruan mugitu zela bastante jende. Gero horrek pixkat beruntza egin zuen, nolabait bere kopuruetara bideratuz nik uste errealidade hortara, eta orain dago estable, handitzen, eta bere bidea eta tokia finkatzen, nolabait. Txapelketak badauka bere izena, badauka struktura guztiz definituta, eta besteen mailan edo esango genuke. Euskararen sustapena kontuan hartzen dugu, azkenean egunerokoan kaleetan entzuten den euskara ez da gustatuko litzaiguken bezain bestekoa, orduan bertsoa erraminta gisa ere erabil daiteke euskararen sustapen hortan pausoak ere aurrera eramateko polita litzateke. Azkenean pixkat hontan edo bertso munduan gazteak hasten dira euneko handi batean eskola, 5. eta 6. mailetan bertso eskola daukatelako, 15ean behin, eta hortik sortzen dira bertso eskolak. Orduan, bide natural hortatik jarraituta badaude nerabeen bertso eskolak, gero beste bertso eskola batzuk nagusien artean sortuak edo esparru desberdinetakoak, orduan Bertsozale Elkarteak eskaintzen du bertso eskola formatu horren aukera, baina hortik haratago hori, lehen aipatu ditudan txapelketa, kuadriartekoa, egiten dena 2 urterik behin txapelketa baldin bada, txapelketa ez dagoen urte hortan, kuadriartekoa antolatzen da, pixkat kuadriaka eta puntu informalago batean bertsoa sustatzeko eta gero hortik haratago elkarteak sustatzen ditu bertso saioak, bertso ekimen ezberdinak, eskolartekoa edo saio informalagoak direnak bertsolari hasi berriek plazak izan ditzaten eta pixkat esan dezakegu elkarteak eskaintzen duena dela pixkat inguruan identifikatzen dituen behar edo nahi horiek asetzeko behar direnak edo. Azkenean eskolan hastearena gutako askorentzako bide naturala edo izan da, baina egia da gero jende ezberdinarekin mugitzen gara eta gertatu daiteke momentu konkretu batean bertso mundura hurbiltzea eta horretarako badaude bertso eskola desberdinak edo dinamika desberdinak, honek badaramatza urte desente bertsoko programa eta da pixkatxo bat bertso mundua nahastea egunerokotasunarekin ez da erresa definitzen, egia da bertsoak jorratzen direla, baina ez da irratsaio purista bat, edo ez dira bakarrik bertsoak jorratzen. Hor atzean dagoenek Arabako ekosistemaren inguruan, eta baita beste lurraldeekin harremanetan, eta pixkat salseo modukoa, eta ematen zaio beste tonalidade bat, igual bertso formal hortatik haratago doana. Bai, informalagoa eta pixkat humoretika hartua normalean eta beste esparru batzutara edatzen dena.
Asteburu honetan Arabako bertsolari txapelketari emango diote hasiera. Oionen, elkarteak berak antolatuta lurraldeko bertsolarien arteko lehia biziko da Oholtza gainean. Baina txapelketa aurrera atera ahal izateko atzean dagoen lana ez da gutxi izan. Antolatze prozesu hortan lehenengo definitu behar da, ea momentuan ze bertsolari dauden presta besteko edo zein den mugitu daiteken kopuru hori txapelketaren formatua ere definitzeko. Jendearen arabera, kanporaketa batzuk edo fase batzuk edo beste orduan pixkat hori aztertzen da eta behin hori aztertuta izen emate prozesua, definitzen da zenbat personak eman duten izena, hortik lehenengo kanporaketa horietan nortzuk parte hartu duten, zenbat jendek egingo duen aurrera, final laurdenak, final erdiak, finala, pixkat eskema guzti hori finkatzen da, eta behin hori finkatuta ja prozesua txapelketaro antzekoa. Lotu behar dira herri desberdinetan aretoak, aforo minimoak kontuan hartuta, eta saiatzen da, naiz eta batzuetan konplikatua izan daitekeen, txapelketan zehar bertsoak presentzia eskualde denetan izan dezan. Piskat banatzen hori eta saio guztiak ez kontzentratzen toki igualean eta horrela puntarik punta Araba osoan zehar presentzia mantendu dezan bertsoak. Bertso saioak ezin dira ulertu publikorik gabe, entzuleen presentziak, erreakzioek eta isiltasunek zuzenean eragiten baitute bertsolarien jardunean. Publikoak papera garrantzitsua azkenean bertsolarientzako estelako iguala areto batera jun eta aretoa jendez lepo ikustea edo areto batera jun eta, lau bost pertsona ikustea bakarrikan ez. Horrek ere laguntzen du azkenean bertsoa bestu eta txaloa jasotzea eta publikoaren feedback hori jasotzea horrek egiten du bertsolaria astea, ikustea, jendea arekin dagoela, badagoela giro hori, epeltasun hori, ez dela saioa bertsolariak ez sentitzea saioa arrotza edo hotza momentu hortan, orduan publikoak garrantzi handia dauka. Etorkizunari begira helburua argi du bertsozale elkarteak. Gutxienez gaur egunera arte bizi izandako joera mantentzea eta bertsozale gehiago egotea. Helburua gutxienez mantentzea eta ez jeistea. Hori base bezala, baina hemen egunerokoan egiten den lana bada, goruntza juteko, geroz eta bertsozale gehiago egoteko Araban, izan ditezkenak bertsolari formatuan, epaile formatuan, gai emaile edo gai jartzaile formatuan, edo bakarrik, bertso mundu inguruan dabilen jendea, zeina bertso saiotara doan, dinamika ezberdinetan parte hartzeko edo laguntzeko prest dagoen, orduan ekosistema horren osotasuna bilatzen da aurrera egiteko. Ez bakarrik bertsolari onak edo ez da hori bakarrik bilatzen, baizik eta ekosistema osasuntsu bat bilatzen da. Eta pasaden ostiralean banatu ziren argia sariak Udane Arbeo lankidea sarituekin izan da. Aroztegiko proiektua oraingoz geldi dago eta haren aurka egiteagatik epaitu zituzten 7 lagunak libre. Desobedientzia zibila praktikan jartzegatik isunekin baina libre. Auzipetuei sostengua emateko ekimen zabala antolatu zuten. Hilabeteetan salaketa eta elkartasuna baztango txoku guztietara edatu zuten. Otsailean milaka herritarrek Iruñeko kaleak leherrarazi zituzten. Eta maiatzean Nafarroako Justizia Jauregiaren aurrean 5 egunez indartsu eutsi zioten. Elkartasuna eta salaketa mimoz, eraginkortasunez eta kemenez antolatzeagatik aurtengo kanpaina saria Aroztegiko Elkartasun Komitearentzat da. Kanpaina luzea izan zen, baina segitzen dugu, ze honiken ez dugu karpeta etxi. Eta momentu honetan epaiketaren emaitza izan zen sententzia, eta sententzia gazigozoa izan zen, baina konten ginen talde kriminala desagertu zen zigor hori, eta kartzela zigorrak ere bai multa zen bakarrik erraten albalimada. Eta orden gero enpresak rekurritu zuen, Aroztegiako enpresak, eta orden rekurso horri erantzuna eman zitzaion berriki eta desestimatutu zuten. Orden orain momentu honetan hortan gaude, baina aukera dute Espainiako gorenera errekurritzeko eta pentsatzen dugu eginen dutela.
Hori batetik eta bertzetik, guk orai gure lana da dirua biltzea, multa horiek pagatzeko. Badaroztegiko elkartasun komiteak asteon adierazi du 70.000 euro bildu nahi dituela ezarritako 72.000 euroko isunari aurre egiteko. Gure helburua asmentatik zen proiektu hori gelditzea eta hori lortu genuen, momentuz hori geldirik dago, eta oraiko helburua da hauek libratzea eta zigorrik ez izatea, zazpi pertsona hauek. Ez dakit dena lortu dugun, baina beti lortuko dugun, baina hori da gure helburua. Orai pixkat beraien menpe gaude, ze pasatuko den rekurso horiek ze bide hartuko duten, eta horren arabera gauza bat bertze eginen dugu. Errekurso bideak itzen den momentuen pensatzen dugu akituko dela hau, eta orduan ja, karpeta etxiko dugu, akta guziak bildu eta etxera esperatzera. Ez da baztanen dagoen borroka bakarra, hor badugu bertze arrobi bat ere baitartean, eta badira 1000 gauza, baina orozteikoa, sententzia guziak eta izan hartio ez dugu jakinen nolak itzen den. Duela 30 urte eratu zuten Zenbat Gara elkartea Bilbon. 11 ekimen sortu dituzte euskara irakastetik hasi eta aisialdia, umorea, jaia eta beste hainbat euskaraz sortzeraino. Ume, gazte eta helduei zuzenduta. 2026ko merezimentuzko saria Zenbat Gara elkarteak jasoko du. Euskara bultzatzen eta bizibarritzen egiten duen lan nekaezinagatik. Azken finean saiatzen garena egiten da Bilbo erdian, oso erdalduna oraindik ere den Bilbo erdian euskaldunontzako espazio bat sortzen. Eta espazio hori anitza, edo ez dakit, eremu askotakoa. Adibidez, ikaskuntza, euskararen transmisioa, irakaskuntza, komunikabideetarako Bilbo hiria irratia daukagu, jaietan algara konpartza, kulturari espazio ematen dio Bilboko kafeantzokiak, eta tabar, gaztetxoekin gazteola, urkulusetan, saiatzen gara euskaldunontzako espazio bat sortzen. Elkartea indartzu dago eta zorionez badugu belaunaldi gazte bat gogotsu datorrena, baina nekagarria da, etei borrokan ibili behar izatea eta arnasguneak sortu behar izatea, arnasguneak behar baditugu itolarrian gaudelaren seinale eta hori ez da ona. Baina, itxora opentzu ere gaude, badago belaunaldi berri bat, lekukoa ere pasatzeko prest gaude, eta itxara opentzu, ez daukagu besterik lan talan egin, Bilbo euskaldun du arte. 30 urte aipatu ditugu lehen, Zenbat Garak bete dituela, orain dela gutxi, baina orain dela 30 urteko erronkek eta helburu askok hor jarraitzen dute, zoritxarrez, ezta? Pentsatu nahi dugu guk hor ekarpena egiten dugula, ari garela hor bultza eta bultza, baina uste dugu politika sendoagoak behar ditugula oro gizartean, politika ausartagoak, eta gero elkarte, euskalgintzan esaterako, elkarteon arteko lankidetza sendoagoa, eta hor dago etorkizuneko gakoa. Hamalau mila egiletik gora, 58.000 dokumentutik gora eta 220 erakunderen erreferentziak aurki daitezke klik batean inguma datu basean. Feminismoaz, ekonomiaz, historiaz, biologiaz, matematikaz, euskarari buruz milaka lane erreferentziak biltzen ditu eta herritar orok erabildezake datu basea doan. Euskaraz egindako zientzia eta jakintza zaindu eta herritar guztien eskura jartzeagatik, eduki akademikoa euskara sortzearen balio aldarrikatu eta bultzatzeagatik, aurtengo interneteko saria, Argia saria, Udako Euskal Unibertsitatearen inguma datu basearentzako da. 25 urte datu base mantentzen uegutik, eta kriston indarra emondozko, ilusionio ikaragarria, holako errekonozimendu bat, egindako lan horreri, lantaldie horratzien dauena, lan asko jogu, eta ilusionio zeitzen dugune, ikustie badauela beste aldetik errekonozimendu hori, ostasun handi zemoten dago eta indarra. Hori datu basea da eta da euskeraz sortutako zientzia batzen duena eta azkenean erakusten du posible da euskera zientzia egitea eta iten deurana bebai bertan ikuste beran rekonozimendu eta bebai erraminta bat da euskerazko zientziak aurrera jarraitzeko eta bilgune bat, biltegi, liburtegi aske bat, zientzialarientzako. Datu base oso ona da, oso aberatsa da, tresna bada,
eskura dagoena, sarean dagoena, norentzat, euskal komunitate zientifikoarentzat, ikerlarientzat, irakasleentzat, komunikabidentzat, jende asko jotzen dugu gana aditu zehatz bat behar duelako, jakintza alor guztiak biltzen dituen datu base bada, baina, tamales konturatu gara, hori hizkuntz gutxitu bat denean, eta akademian hizkuntz gutxitu horrek, ez duela behar beste balio akademiko, orduan, erronketariko bai da, pizkat, beste hizkuntz gutxituekin batera, nazioartekotze horretan, ze euskara bezala, beste hizkuntz gutxitu batzu daude goi mailan ikertzen, eta erabiltzen, eta ingelesaren ondoan oso txikiak direnak eta ikusezinak, ezta? Eta orduan bai da nazioartekotze horretan pizkat saretzea, pentsatzen dugu saretzeak ere indarra emango digula, eta gero bada lehen pizkat saria jaso dugunean esan duguna. Honetan zer esana dute hizkuntz politika arduradunak, zer esana dute kalitate agentziek, zeurek akreditatzen dute zure bilbide akademikoan euskeraz ekoizten duzunak ze balio izan behar duen, eta gaur egun balio hori oso aitortza txikia dauka. Orduan pizkat, erronkak dira garapen teknologikoetan urratsak ematean, nazioartekotzean hizkuntz gutxituekin saretzea, eta aldarrikatzen jarraitzea posible dela. Eztabaida sustatu eta jakintza goratzea izan zuen xede Jose Azurmendik. Kritika bultzatu eta galderak egiten zituen beti. Ia 100 kulturgileren gogoeten bidez haren balioa jasotzeagatik eta irakurlea galderen munduan murgiltzeagatik, prentsako argia saria jakin aldizkariarentzat da, zergatik eta zertarako Jose Azurmendi zenbaki bereziagatik. Aitortza eskerrona besterik ez daukagu, Hore bada, halako sari bat jasotzea, argiaren eskutik, eta bai, guretzat errekonozimendu handia da, ze, justu eman diguten zenbakia iaz atera genuena, Jose Azurmendiren egirotzaren ondoren atera genuen zenbakia, zenbaki berezia izan da, zentzu askotan. Esan nahiagatik, eman digun lanagatik, duen edukiagatik, eta orduan ez da zenbaki bar gehiago izan, gure aldizkariaren historian, eta orduan horregatik hori, halako saria jasotzea, bai, zentzu berezia du. Gu saiatu ginen biltzen komunitate bat, Jose Azurmendiren obra bakoitzak bere lekutik edo joera bakoitzak beretik, baina irakurriko zuena, gaurkotuko zuena, ekarriko zuena gogoeta berrietara, eta hortarako saiatu ginen ohikoak edo orain arte Azurmendiren bueltan ibili diren ahotsak egon zitezen lan egiten, baina bereziki orain arte Azurmendiren gana adinagatik, ibilbideagatik, transmisioaren etenagatik edo iritsi ez den jende hori ere gerturatzen ikusteko, nahin justu gure ustez behintzat Azurmendik baduela zer esana gaur egun ere, orain arte hurbildu ez den jendearentzat ere, eta orain arte hurbildu den jende horrek ere, iko eta interesgarri asko dituela gainontzekoei luzatzeko. 100 kulturgileko komunitate bat osatu zenbaki honekin, bestela ere badabilena pentsamendua sortzen, izan argia bezalako lekuetan, izan Jose Azurmendi katedran unibertsitatean, eta nik uste dut aldizkariak erakusten duela badagoela mamia eta badagoela gaitasuna, eta transmisiorako autu hori egiturazkoa bihurtuko balitz, jauzi handi bat emango lukela gure referenteen, pentsamenduzko referenteen transmisioak edo lana. Gure aldetik besterik ez, informazioa astelenean izango duzu hemen betiko lekuan eta betiko orduan, gogoratu albisteak une oro gure sare sozialetan eta 11.eu zen dituzuela eskuragarri. Bere tertaldearekin zuk balidatzearren kantarekin utziko zaituztegu. Astelenen arte, asteburu on. Balizatzearen hau bere lekua topaten ez duzuen ontzako. Berezia izen zaitxuna, handik etzen zaitxulako.
zen, behin jauden, rifauen ez lai, zerbaiten bila bezala, izeak nahi ama. Ez zaizez bezanan, gozionen jai, ez zuetan duzun odola nidea baina. Ez da lekurik hemen, zulakuentzako, eze bermetan zabez, dakizunerako. Eze bermetan, eze bermetan, barnazen, ez dauden, itotzen nabil politizu ez zuaiten, ez iote implantan ide jamapen.